Torri. Kaixo. Aupi. Aupa, kaixo. Zelan? Aupa. Kaixo. Aupi. Kaixo. Egun. Herrik asko. Ongi etorri. Mi esker. Baitu, ni Rosa naiz. Ni Isidro naiz. Elkarrekin, eskonduta 45 urte daramazkigu. Eta pensatzen dugu ja betirako. Eta bioke 12 urteko erlazioa daramagu, eta eskonduta bat. Zer pentsatzen duzue harreman irekien inguruan? Nik ez dut errezten hori. Ez dakit zergatik ze bilatzen dute beste bikote batekin, edo bestekin, edo, sexua besteik, ez? Zorreo eta bizio eta desmadre pilo bat. Beste pertsona bat, maitatzen baduzu, ez duzu ezer gehiago behar. Ezke nik ez dakin hor nun dago maitasuna. Ba, Agian bizatzetan. plazerra, bai. Ba, zuek orduen planta eusari sekula harreman irekia eukitxie? Ez da pensatu ere. Baina mesede. Igual bai, ez dakit, igual bai. Nik behintzat, ja Isidrokin. Gustora? Ya está. Baina biak mantentzen. Biak, Beste batekin eta batera zurekin. Ba, bera badakin, erekin ez. Beste batekin baldin badago nerekin. Joan bada, ez dakit kontako da. Aizu. Eta daukagu lagunak, daukatela irekia, eta ez zaigu importa, baina ez dugu behar. Ez dakit ze bilatzen duten erlazio horrekin. Ba, iruditzen zaizu pertsona... Zoriontzuak ez direla. Benetan esaten dizut. Bakarrik horren bila da bizera. Horren bila, momentuan bai zoriontzuak izango dira, ez da. Ba, ni polema italiana. Ba, oso, no? Ba, perfecto. Perfecto. Bai, eta hori, da erlazio geri daukaz. Hombre, ez da, erretza. Zema zeate poli hortan. Bueno. Nik esango neuke nire erlazioa dizela 2 edo 3 gutxi gora bera. Batzuekin gehiago, bestien gutxio. Eta zerozoa jartzen zara, sarete o nola da, nola funtzionatzen du? Batzutan bai. Baina, azkenien geixa da, horrekin pertsoniaz, egin alko berba, hau, nahiago dut beste erabaten egitxi eurrenguen. Hori nortasun handia auki behar dune, hori esateko, ez, pasako da, Dena da hitz egitea. Orduan, zuk adostatzen baduzu zerbait, ez dago hori infidelitatea edo ez dakit zer. Polita da hori ikustea, no? Batzutan, hain erlazio itxi hortan, oso irekita gotia zuek handi berian, no? Entzutia, ulertzia beste negoerak etxate, zoratuta zaudezte, hori ikustia, eusko impactatu eta honea. Poste naiz, zu ezagutzea, horrela ikasi dut, beste motako harremanak existitzen direla, eta gaina zueu zoriontsua zarela, eta bai, gure bikotentzat, olako gazak ikustea eta ezagutzea persona bat oso betegarria da. Superondo. Ba, mila esker. Bai, zuei ikasketa bat izan da guretzak.